Kaixo, Idearten goi-mailako heziketa ziklo bat ikasi nahi baldin baduzu, animazioan, ilustrazioan edo argazkilaritzan, sarbide baldintza batzuk bete beharko dituzu. Sarbide baldintza horiek zeintzuk diren jakiteko bideo hau prestatu dugu. Gure web orrian sartzen bazara idearte.eusen, hezkuntza eskaintza menupean aurkituko dituzu gure ikasketa guztien edukiak eta egitura. Goi-mailako heziketa zikloei dagokionez, Idearten animazioa, argazkilaritza eta ilustrazioa ematen dugu. Animazioa D ereduan ematen da eta argazkilaritza eta ilustrazioa A eta D ereduetan. Ziklo guztien iraupena 2 urtetakoa da eta bukaeran praktikak egiten dira enpresetan. Erasmus programari esker, nahi baduzu praktika horiek atzerrian egiteko aukera izango duzu. Eta ez bakarrik hori, titulatu ostean, aukera dago baita ere, beste praktika batzuk egin ahal izateko Erasmus programaren barruan. Idearteko web orrira itzuliz, matrikula menupean sarbidea egiteko eskakizuna atala dago. Zure titulua zerrenda honetan agertzen baldin bada, edo lan esperientzia baldin badaukazu ikasi nahi duzun zikloaren eremuan, ez duzu sarbide froga egin behar. Zure titulua berriz beste zerrenda honetan agertzen bada, derrigorrez sarbide froga egin behar duzu. Ohiko galdera izaten da batxilergoarena. Batxilergo artistikoa baldin badaukazu eginda, ez duzu sarbide froga egin behar, eta zure batxilergoa beste mota batekoa baldin bada, sarbide froga egin behar duzu. Gogoratu prozesu bi bete behar dituzula eta prozesu bi horiek independienteak direla. Alde batetik ziurtatu ea sarbide froga egitera behartuta zauden ala ez, eta horrela bada izena eman. Eta bestetik onarpen eskaera bete. Orain ikusiko dugu nola. Sarbide proban izena emateko, onarpena eskatzeko eta amaieran matrikula burutzeko epe batzu daude. Epe horiek gure web orrian jarraitu ahal izango dituzu eta apurka-apurka aktibatzen joango dira. Tramite guztiak ikasgunea plataformaren bidez egingo dira. Honez gain, egindako aurkezpenak, lanak eta erronkak ikusi nahi baldin badituzu YouTubeko kanalean dauzkagu sailkatuta espezialitateka. Eta Instagrameko kontuan ere, ia egunero edukin berriren bat eukingo duzu eskuragai.